Kaixo, arratsaldeon, ongi etorriak Antigoko pelota txapelketaren 76. edizioa. Gaur 3. eguna. Joan den astean hasi txapelketa, aste artez, aste azkenez jarripena. Eta gaur, ez da normala hemen Antigon, astelenetan torneoko partidurik izatea, baina kontutan hartuz aste azkenean, 12. egunaren bezpera dela eta egun handia izaten dela Donostian, hori dela eta aste artekoa berdin mantentzen da, baina aste azkenean jaialdi izan ordez, astelenera. Eta egia esan, atzo beroz zakarra eta handia ikaragarri izan balima genuen, gaur temperatura asko egin du bera, freskatu du, euri pitxin bater izan dugu, baina pilotaleku berriutu duntan, inolako aitzakerik ez dago, ez berorentzat, eta ez ari gotzarentzat, euriarentzat ere ez. Txapelketako 3. egunean, komentarista lanetan, beste urtetan ere izan dugun laguna, Mikel Aranguren auzokoa eta pelotalekoa eta torneo ondo zagutzen duen, arrazalea, Mikel. Kaldeon, Iñaki. Zamuz gaude. Ondo, esan barko du. Besta kasi dieta, besta ondoren egin pixkat, baina aitzaki gabe. Ondo zagutzen duzu pilotalekoa eta torneo ere, bai. Bai, hemen txiki-txikitatik, ordu asko sartu ditugu, eta, bigarren etxea bezala kasik. Eta txapelketan urte asko jogatu dugu, eta, Antiboko agean antzako, beti txoko berezia da, txokoa, eta udaran txapelketa, seinalatu da, beti. Antigon ez, baina beste toki askotan jokatzen ari zera oraindik. Bai, oraindik segitzen. Eta Donosti bertan egon zera Trinidad plazako torneoan. Hoi da. Alduzarre jogatzen nahitu geha, eta baina herriko festa batzutan, eta udaran lanik ez da falta izaten, normal. Pena, ez da Donostiarra izan da Trinidad plazako finalera zailagatzea. Bai, pena hortxe gehatu ginen gaina, bi tanto faltan gehatu ginen, eta horrek igual pena gehiago ematen du, baina agola izatea. Zutan aldetat, askotan kontran. Mikel, gaur 3. eguna nioen, eta gaur bi bikoterentzat bigarren partida izango dute. Hau da, lehengo egunean ere Inaut Lizeagak eta Igintza Garaino jokatu zuten, galdu egitzuten, gaur galtzen baldin modeo Igintza txapelketa bukatu da. Nola ikusten ditun, galtzaileak? Eska dudakin edo ezin jarri bezala ikusi nuen, ez? Egia Rekaldek ritmoa jarri zula eta Igintza zula, eta atzelarik oso gaztea zen, elortz, baina lan oso duina intzula. Eta ni uste hasieran pelota batzuk galdu zitula Igintzak eta betokie bilatu ezin bezala frontoian, desero oso ontzala, eta Inaute bai, gauza honak, baina galdure bai, frontoia egokitu ezin, tokia hartu ezin bezala ikusi nitu. Esan duguna, baldin eta gaur Inaut Lizeagak eta Garaino galtzen baldin maute, Igintza txapelketa bukatu da, eta hauen multzako Rekalde Lortz eta Sarasibar Beloki hoie finaleritan izango dira. Eta ze gaizki pasatzen den, pelotazaleak segurunik ez dira ohartu, ze gaizki pasatzen den pelotari bat falta denean. Berdin zait profesionaletan abitsatzen dute, enpresara edo eta gokinari jakinarazten diote, haizu hemen atazko baten nago edo nonbaiten nago, eta gaizki pasatzen dakar bezala, ikusten genuenean pelotari baten falta, Andonez Sarasibar falta zitzaigula eta horretxa jagatu da, bantxe jozen ditu. Bai, ordua gaina etortzea eta etorriko alda ez da etorriko, eta publiko antzako txarra da, baina bere bikote antzako eta behantzako azkenen zaida ona agerri iritsiko antzai, eta aiatzeke da ona berriz, aiatuko enpresa horrekin itxoingo diate ez diate, eta horrek egual eragina izan dezaketa. Eta gainera normalean 7 puntu-puntuan azten da jaialdia, gaur normala da bezala atzerapen pikin batekin hasiko da, minutu batzu berandu hasiko da, besteak beste, lehendik beste 3 protagonistak, Igintza Garaino, Inaut Lizeaga eta Enoko Beloki majo berotu da balimazo den, beretzori falta zaio Andoni Sarasibarri. Mikel, pelotarien aurkezpena egingo dugu. Lehengo egunean galtzaile izan zirenak eta derrigorrez irabazi behar dutenak. Inaut Lizeaga, Astigarrakoa, Mondarro klubekoa, 1,87 zentimetro, 82 kiloko mutila, zer diozu Lizeagari buruz? Eman juzu datuak ez da mutila erra pelotan iteko. Eta, gero doaiz eta ere bai, iristen da mutila bolea handikoa eta sakea eta golpea daukena. Baina, oza erra azka, baina bere kontra igual piskat irregularra dela ez. Gai da gauza oso onak iteko frontoien, edo baita ere, egun txarra tokatu ezkeo, gozta iteta jona. Ezago zen ez dituena begiratu ezkero esango luke, Igintza Garaino aurrelaria eta Lizeaga atzelaria. Bai, eta adinez igual diferente gaina, ez? Inaut zarra oain dagoa bezala, eta bai. Horregatik. Eta Igintza Garaino, jaiotzen zelekun berrikoa, Ultzamako buruzgain klubekoa 1,84 zentimetro,
eta 79 kiloko pisuarekin. Bi gorriak 19 urte dituzte. Daturen bat uste ez diatela ondo eman, ze datu hauetan 3 zentimetroko aldea dago, baina hor plazan 3 zentimetro baino gehiago dago, Lizeaga eta Garañoren artean. Besiete gehiago, bai. Bueno, Garañore ezagutzen duzu, Mikel. Bai, Garañore, bai. Zan dezun bezala Utzama Baiarako atzelari ez, eta, bueno, pelotari politia, bi esku hona dauzkana, eskuikin gaina aurretik ondo luzatzen duna, eta bolea hona gana baita ere, frontoiuntako garrantzitsu dela. Garriko Ordinez ditugunentzat, lehenengo aldia urten, zan dugu, gorriak jokatu dutela joan den astean, eta gorrientzat lehenengo eguna, bigarren eguna, eta Urdinentzat lehenengoa. Andoni Sarrazibar, aiotzez Nafarroako lantzekoa, Oberenako klubean ari da, 1,77 zentimetro, 78 kiloko pisua. Andoneri buruz, Mikel? Bueno, oso pelotaria ez, horre aurreko kuadrotan da sondo biltzeana, partidoi tiginez ateatzen ez dena, eta nik uste kontoiuntako egokia. Eta bere atzelaria Eneko Beloki, Andoainarra, Andoaingo klubeko gainera, gaztelekua, 1,85 zentimetrorekin, 75 kiloko pisua, lau pelotariak 19 urtetan errenditu dira. Promesa mailako partidua, 76. edizio honetan. Edukirari dagokionez pilotaleku moldatu berri honek lehen baino ikusle gutxiago hartzen ditu. Lehen tope-topera jarrita izan dira, 350 laguneko edukirako jaialdiak, eta orain berrituarekin ez da 300 iristen, baina ez dauka hitzekerik, Pelotalekoa armaila ederrakin gelditu da, eta batez ere, Mikel, euria egin ezkero urik sartzen ez baldin bada, horretz salbatuko. Horre, balde, bai. Oso bildua eta oso politika gatu, baina, zaitxura bat egin. Bueno, eta gero beste partidua, elite mailako izango dugu, Oior Maetxe eta Unax Landa, hauek lehenko egunean garaipena lortu zuten, beraz gaur 20 tanto egitea nahikoa dituzte, finalaritan egoteko, eta beraien kontrariek, gero egiten dugu kontrarioetaz, Iker Egiguren eta Inigo Erle, hauek gaur lehenengo partido dutenak. Epaileak, segurunik hemen dauden pelota zehalak ezagutuko dituzte, eta hor telebistaz, streaming bidez jarraitzen ari zaretonok ere bai, besteak beste, esango nuke bizitza guztiek egin dutelako frontoian. Mikel Txoperena bere garean profesional izan zelako, orduan eskularirekin, bigarren mailako profesionaletako tituloa lortu zuen, gaur egun asko balio baldin badu titulo horrek, orduan asko zazare gehiago balio zuen, lehenengo mailako txapelketara jokatu zuen, eta berarekin, epaile lanetan, Mikel Arroyo, hau ere urte askotan, profesional mailako epaile izan dakoa. Eta badakizue, gurekin harremanetan jartzeko aukera badaukazuela, streaming bidez jarraitzen ari zera denok, zerbait komentatu nahi baldin baduzue torneoari buruz, edo pelotari buruz, edo besterik gabe esaten baldin badiguzu eta asko eskertuko dizuegu, nundi jarraitzen ari zeraten, ze beste urtetan sorpresak hartu ditugu. Inoiz Mexikotik, iaz gogoratzen naiz, Irlandatik, Italiatik, Espainiatik ere bai, Andaluziatik eta jarraitzen ari zirenak, normalean hemen Euskal Herrian bizirenak eta kanpoan daudenak, badakite. Antigoko torneoak telebista bidez emanaldiak dituela, eta beraz, zerbait kontatu nahi baldin baduzue, balase. Bueno, hemen etxenikek esaten dit, hor dagoela mezua, baino, nik letra handiagoarekin ikusi beharko dut. Bueno, pelotarien aurkezpen egitera doaz, ez da atzerapen handiegirik. Gehiago izan bazen ere onartuko genuke. Bueno, Jose Maresmak idatzi dugu, eskerrik asko. Ez dugu zaten nundi dagoen Maresma, baino kontatzen baldin bat diguzuen nuntza beten, esan bezala eskertuko izuko. Epailean esanetera, lau pelotariak. Garriko Gorri Zeñol, Lizeaga Astigarrako horrelaria, Garriko Ordinez Intza Garaño, Nafarroako Lekunberriko atzelaria, Garriko Ordinez Andoni Sarrazibar, Nafarroako lantzekoa, eta Eneko Beloki Gipuzkoarra Andoaingoa. Postura jotatik, pelotarien aurkezpena egitera doaz. Gaur esan bezala, 3. jardunaldia eta ligaxka
ligaxka eran jokatzen ari die partiduak, beraz, bueno, ja pres daude, 4 pelotariak, eta aurkeztuko izkizuet momentu batetik bestera, baino lehenik eta behin, Gipuzkoako epaien elkartetik etorritako 2 epai esperimentatuak aurkeztuko izkizuet. Alde batetik, aurreko epaie lanetan arituko dana, Mikel Arroyo, txalo bero bat beretzako. Eta bestetik, atzeko epaien lanetan arituko dana, Mikel Txoperena, beste txalo bero bat beretzako. Nazarroko egantzikoa. Eta orain bai, promesa mailan jokatuko duten 4 pilotariak aurkeztuko izkizue. Alde batetik, gorriz arituko dienak, aurrelaria Astigarragatik dator. Astigarragako Mundarro klubekoa da, bera, 19 urte ditu, eta bera da Eñaut Lizeaga. Txalo bero bat Eñaut Lizeagaren txaloak. Bere atzelaria gorriz arituko darana baita ere, Lekunberrikoa da, Buruzgain klubekoa, 19 urte ditu, bera da Intza Garaño. Intza Garaño Lekunberrikoa, Ultzamako Buruzgain klubeko pelotaria. Eta urdinez arituko dienak, aurrelaria, Lantzekoa, Iruñako Oberena klubekoa, 19 urte ditu, eta bera da Andoni Sarasibar. Oizturitz zaigun pelotaria Andoni Sarasibar. Eta urdinez zaituko dana baita. Eta bere atzelaria, Andoaingoa. Andoaingoa da, Andoaingo Gazteleku klubekoa. 19 urte ditu, eta bera da Eneko Beloki. Txalo bera hondi ba. Zorteon, 4 pelotariei. Badakizu, txapeketako partiduak jaialdiak arratsaldeko 7 hasten direla, baina azkenengo astean ez. Hor ja emakumezkoak sartuko dira finalerdietan, eta hori dela eta bai hilako 27, bai hilako 28, aste arte eta aste azkeneko partiduak, jaialdia, hobeto esan, arratsaldeko 6:30 hasiko da. Boni lagunaren animorik ez da falta. Honek ere ematen du Antigoko pelota txapeketarako laguntza. Sakea zeatera da gorri? Gorri. Gorri bai, inautentza. Inautentza sakea. Gure kronometroa martxa jarriko dugu. Taber bat ematen duen. Antigoko pelota txapeketako 79. edizioko lehen egunak. Hori joa Lizeaga. Zabaleti sake gurutzatua. Ezkerrez Beloki jaso, Lizeagak, ezkerrez zarro atzeratu, Beloki, lauterki Zabaletik atzera justu libratu, ezkerreman goiko falta behar zuen toketik, atzean, ezkerrez Belokik, orain diz arrazi barre pelotari jo gabe, Eskuinez Garaño, ezkerrez arrazi barre Zabalera, Lizeaga jaso, Beloki, arribatutako pelota, ezkerrez Garaño, Beloki bezkaretik. Neurriak pelotari da frontoi hartzeko, tanto polita izan, Mikel. Bai, partidu txartzeko tanto nak, berotzeko eta... Ez da gaizki itortzen, olako tanto peloteatu lehenengo izatea, pelotarientzat. Bai, xan nervio kendu eta frontoi neurrik hartu eta... Sarasi barrekatzea jarritako, ezkerrez Lizeaga jaso. Belokik, ezkerrez. Boleaz, Zabalean. Falta. Intentzia bai ona, baino. Azpia. Bolea, falta. Eñauten eta partida ikusten da Jon Alberdiantzaren komentarizia, eta beak enfasi handia garezion sakea duen garrantzia frontoi honetan. Askotan ez zaio ematen, baina guztu biatu ezkio erregotea dut, eta gaur era importante izan. Bolea sake erantzun du Lizeagak. Ara, ezkerrez ez zuen ba pelota horrek ezertxo ere Eneko Belokik galdu egin du. Bana markadako. Ez zuen ezerre, ez zela galduko pelota. Tondo jarri, golbote gehiago esperatzen da. Lehenengo berdinketa, bana markagailua. Lizeagaren sake gurutzatu ezkerruna jo, kantxar dira pelota, ezkerra zatzeratu Belotik. Ara, beste utxekite bat. Oraingoan, Intza Garaño utxekindakoa. 3 tanto Mikel eta 3 utxekite. 3 utxekite eta 3 pelota garbi gainez, eta defensako pelotaik ez da izan baina. Lehen sakean aipatuta eta
Ati buruan dago, Bizarri eta Erraniko azudua ezagun nahingo zaizunen urte askoz jogatu lagotarek. Eskuia izan ati txokotik txokoa sakatzen zuen da. Nina hundi duzu gaur paretakin ateatzen. Zake segindako leheneko tantoan, markagailuan 3 eta bat. Lizeaga sartu da boleaz, zake erantzutera, baino 3 eta bat. Bai, esku sartu eta frontixia beharren zabaleko tableroko letra hautaitu. Hor, imanak inogaten dira, atxikituta eta pelotak da dena bota egiten. Orain onderantzun du Lizeagak, ezkerrez atzeratu Sarazibarrek. Derrigorrez irabazi beharra daukate, galtzen ari girenak Lizeagak eta Garainok. Galtzen baldin dute, bere intzatu txapelketa bukatu da. Irabazten baldin dute, itxarun egin behar, irabazten baldin dute, zezurtzera bakatzen. Lizeaga zabaletik jaso. Ezkerrez berotek irutaritik atzeratu. Garainok, justu txokora, biparetako Sarazibarrek, atzera arrotuz errebodera zijoan, baina bolea zondo eraman belokik. Txokoan ederki Lizeagak. 2 eta 3. Ederki utzi du. Oso ondo. Ja, frontoia motxa dela, baina bota baino pixka gaixo ere igual lehenko da saskin eta ni uste gorririk komeni zaiela batez inautek minuteko. Zakera inaut Lizeaga. 2 eta 3. Zabalea mota egin eta intentzio guztiarekin sakea zabalera. Aso belokik. Atzera Lizeagak. Belokik. Ez du oso ondo sartu. Oso bildua zeukan. Eta utxegindako pelota. 3 markagailuan. Egindako tanto hori bakarri hau. 3 markagailuan eta 6 tantotik bat asakez egindako eta beste Lizeaga txokoan egindako gure. Zira pixka traketxa, partidu. Handeu lehenengo tanto hona izango zela berotzeko, baina... Tantoa joko handa. Hala. Lizeagaren beste utxekite bat. Galdu den bigarren pelota, berdinketa urdinen alde utxi da. 4 eta 3. Bai, gainagorrik, ez irazi beharra gate, baina baita ere tanteo orain behar du, ez Bai. daude. Alde handiarekin irabazi behar zen, lehengoan 10 tantoz galduta oso zaila dukatu. Zake atera du Sarazibarrek. Ezkerrez, Aso Garainok. Belokiren pelotak adakora. Zapaira joan da. Launako berdinketa. Beloki galdu duen 3. pelota. Bai, hau beharra izan da, libre eman dio, oso, ziziatu zaila, baina gora. Lizeaga sakea. Sarazibarrek ezkerra irez erantzun, txokoa jarri Lizeagak. Sarazibarren pelotak da, atzera. Ezkerrez airez eraman Garainok. Atzera Belokik. Boleaz Garainok. Sarazibar, boleaz Lizeagak. Sarazibarrek irutik ezkerrez jaso. Kantxa erdian botea. Atzera Garainok. Eskarrumari lotuta hor da pelota. Segitik ezkerrez ondo jaso Belokik. Lizeaga boleaz etxokoan. Jaso Sarazibarrek. Lizeagak atzeratu. Arazoa gurdinintzat. Ez zineraman. Belokik. Eta meritoa inauk Lizeagarentzat 5 eta 4. Oso ondo inauk, tanto arriska bere gaina hartu du eta bi boleatan tanto aldatu. Hori da arriska egin behar duena, hor da indargunea bolea da. Lehenik aldiz markagailuan korriak aurretik. Lehen genizuena, nahi bat dimezu komentatu nondik ikusten ari zareten handigoko tornea, nondik jarritzen ari zeraten, lasai. Beste komentariorekin egin mazue, lasai baita ere. Tantoa jokoan, gorriak, Lizeaga Garaino irabazten tanto batez, 5 eta 4. Ondakada bikaina, Belokik emandakoa, errebotera zijoan, ondo Garaino, Sarazibarrek ezkerrez. Aso Garainok, Sarazibar, arrimotoko pelota atzea jarri, ekarri Garainok, Sarazibarrek ez honen hautzi Belokiri, Beloki zabalean utzi eta onanto. Belokik egindako lehenengo tantoa. Ez dio pelotari ekorren utzi, Beloki petutuen Sarazibarrek zuela, baina bueno, azkeneko berak zabalean utziz, tantoa urdinentzat. Bai, pelota txarra etzan utzi duen, no? Eskat Beloki loa harrapatu eta gehiago inaute bai. Kontzigatu zaio Belokiri eta ez da ditu asko. Markagailuan Bosna. Sake ezkerrez Jaso Garainok. Belokik. Ezkerrema jo, pelota kantzar dira. Garaino. Sarazibarrek eskuinez. Lizeagak iruterritik atzeratu. Beloki lautik ezkerrez, kantzar dian bote. Bostetik, bikaina.
Garainoren pelotaka da. Beloki, gora! 6-5. Gorriak Lizeaga eta Garaino aurretik. Ez gara partida 0 ikusten ari, Mikel. Beloki galdutako 4, Lizeaga galdutako 2, Garaino galdutako 1. Deseroso hau dut, lau pelotari, ez da auta asko motz eta harri ezin dugu. Saka laburra atera du, aire zerantzun Sarasibarrek, Lizeagak atzeratu. Ezkerrez Belokik. Garainok bostetik eman. Bosterrian Beloki. Azarain arteko leia. Bosterritik Beloki. Lizeagak ezkerrez zairez. Beloki kuts. 7-5. Bi tantoko aldea gorrientzat. Bai, konfiantza, ez dela ikuste zaio Beloki, ez? Bote txar bat ite jonen, jasko ez du garru sartzen, baina okerrez bana, iazko txapelduna da, ez? Eneko Beloki. Mian okire txabaleko, iaz iratzen zula, txabaleketa oso nahi da baina. Sakea Lizeagaren zat. Seitik ezkerrez jaso Belokik. Txokoan utzi Lizeagak, ezkerrez atzeratu Sarasibarrek, zabalera moztu Garainok, Belokik jaso, Lizeagak irutik, Sarasibar, hirugarreko aurretik duen guztiarekin jo du, tanto. Lizeagak emateko pelota zen, baina utxe egin du 6-7. Bai, horra apuntatzen aizia, eta 13 tantotik, zenbat indako, 3. Ba, sakez egindako apuntatu diot bat Sarasibarri, Belokik egindako bat, eta Lizeagak egindako 2, ez dira 3 bakarrik egindako. Golea zerantzun dezakea Lizeagak. Sarasibarrek atzera. Garainoren pelotak da bikaina da. Belokik ezkerrez eraman. Lizeagak ez dakit ze egin izan duen, baina egin duenarekin seguru ez dela gustora gelditu. Bai, motzatea zaio eta usteko azani uste, atzelari izango pelota da mazani. Belokik. Garainok ezkerrez. Beloki hemen zabalean otarrian. Arratu pelota Lizeagarik endun edio. Bere bai, Garaino. Belokiren pelotak da. Lautertik Garaino, Sarasibarrekeño egin. Ezkerrez Belokik atzeratu, Boleat Lizeagak. Sarasibarren pelotak da bikaina ona da. Errebotetik hartu jarri, ezkerrez eraman Garainok. Sarasibarren zabaloak gurutzatu eta hau bai. Hau bai. Zazpina. Zondo Sarasibarre, tanto oso nahoatu baina keinukin da behan bitu pelote bat, bat etorri zaionen. Zazpina. Zandakoa, mezuren bat gogoratu nahi baldin baduzue. Sak erantzun du Lizeagak, golea zetxekoan. Tanto, ona Sarasibar. Zortu eta zazpi. Pelotari edo eta ikuste zaio, baina arte induna, galdu gutxin du, eta ukitunetan, aprotxatu ditu pelota. Hori berandu ailegatu dela, Berandu ailegatu dela. Eskerrak. Ara, eta sakez. Beste bat. Beiratzi da zazpi. Lau tanto segidan. Zazpi eta bost galtzen egon, irabazten ari gira beiratzi eta zazpi. Sakez Sarasibarrek. Goleat Lizeagak ederra mandio. Sarasibarrek bildu ezkerra irez jaso Lizeagak. Belokik iruterritik. Ezkerrez Garaino. Beloki zabalean. Lizeaga jaso atzeratu. Sarasibarre bolea. Gora! 8-9. Bai, eta eneko eskubio Sarasibarre galdu den lehenengo pelota. Era bat hor irua iristen denen jokaldia botatzen nahi da, eta ez da eskubio izan dut dagoen eneko. 12 minutu dira, Mikel partida ziela oso bizkorri. Jo, mazazpitanto, baina atxenenik hartu gabe doaz, Bai, eta pelota... Gelditu gabe. Ondo preparauta, garrengo baztek eta ez dien egatzen. Tanta jokoan da, 8-9, Lizeagak golea zutzekoan, jaso Sarasibarrek. Garaino, lautik. Ezkerrez Beloki lauterretik. Botea lauterrien egin du. Garainok. Beloki bostean ezkerrez. Ezkerrez Garainok. Ezkerrez Beloki gora. Eta beste berdinketa bat. Eta Beloki galdu duen 6. pelota.
Bai, oso galtzaile, esan dugu, konfiantza gabe, esku ez dio garbi sartzen. Lehenko urtean hemen utzizun irudiakin oso pelotari segurua, oso suelto jogatzezun eta asko eman da gutxi galdu. Gaur, bestelako aurpegi bat ari da ikusten. Partiduko 6. berdinketa. Bana egon dira, 3, 4, 5 ere bai, 7 eta orain 9. Eta txabeketarako hainbat laguntzaile bat ditugu, hemen auzoan, batez ere tabernak, eta seguru gainera taberna horietan telebista jarria dutela da ikusten ari dela, beraz agur bero bat denei, Pasamari taberna ardotegia, Platero taberna, Antigoko bodegoia, Malandrino, Trikuarri, Danena, hementxe pelotalekutik gertu, Antzara ere pelotalekutik gertu, Oleillos ere, ez da urruti, eta Luis taberna ere bai, hemen Antiguan. Eta gehiago, aspaldiko, Urgain, Aratz, Zabaleta nahiak, Endaberri eta Zarika guzti eskerrik asko ematen diguzu laguntzagatik eta Lizeagak sakerekin egindako leheneko tantoa, Mikel, 10 eta 9. Bai, eta esan dugu, bizi ateatzen eta pixka duze, ja arrebatea da, eta horre esku sartzeko zelarik ez dagoeto bik, eta hori bilatu hori duzkatzen jautu, bat sakatzaile dalako. Txarroketan aurrera segizik aukera bakarra, irabaztua dute eta momentuz irabazten ari dira. Bolea txokoan jarri Lizeagak, jaso Sarazibarrek. Garainok atzeratu, Berokek ezkerrik ez eraman. Lizeak Zabalera gurutzatu gabe erdi-erdian eskura utzi dio Sarazibarri. Orain txokoan. Sarazibar nazela pelotari, baina Berokek konturatu denerako bera jo behartzuela. Berandu eta gorrientzat 11. Baita, zanto traketxa, horre gainote gantxoa jotzeko kidu baizki jarria. Hore ez du ondo utzi, baina beste gerdilo harrapatu ditut, eta 11 eta 9. Bitantoko aldea. Sakera ino Lizeaga, zegarragakoa. Atera du, Sarazibarrek eskerrez zairez erantzun. Txokora Lizeaga, Sarazibarrek ez jaso, 12 eta 9. Horaitze, Mikel, partidu galderik handiena irutanteko bentaja, ez bikote batak ez besteak, ez du inork izan. Bai, eta ja tanto batzuk erreskan bada mazki, lehen galtzea jundi uste, 7 eta 9 edola, eta ja bosten ditu esegida. Begira, Julen Otarminen bezua. Agur bat Frantziatik dio, betiko moduan zoragarrik ikusten da. Zorionak Antigoko pilota zaleok, eskerrik asko Julen. Tanta jokoan. Atzera Garainok, Sarazibarrek ekarri, txokoan gaizki dutzi. Lizeagak atzera, Sarazibarrek bolea zeraman. Garaino, Belokik atzeratu. Garainoren bolea, Sarazibarrek aukera, txokoan, tanto. Ondo Sarazibar. Ondo, eta hengo zen 10 eta 12. Zuzene jogatzen nahi da, Andoni behar dela, Efen gutxu eta keinu. Bai, regularrena bera da, eta Batzen nahi dira, baina txukunen behar da. hor da Andoni. Sarazibar zakean. 10 eta 12. Ezkerrez Garaino zaka jasoa. Keinu egin da utzi Belokiri, Belokik atzeratu. Errebotera dihoan lehenengo pelota, tanto. 11 eta 12. Belokik egin duen bigarren tanto. Eskunkada bikaina hau, Horretik garbatu, baina herri esartu eta... Lehenengo errebotea, Mikel. Errebotetik gertu bi pelotari egon dira, baina sartu dena lehenengo. Sarazibarren zakea. Boleaz Lizeagak, erantzun bikaina eman. Zabalera gurutzatu Sarazibarre jaso Lizeagak. Sarazibarrek aukerako pelota dauka. Ez, gaizki utzi duen Zabalean. Bikainatuko zuelan kontrarioa. Eta arro eta gaizki utzi duen Zabalean. Lizeagak harrapatu, zu barkatu, atzean berak egin tanto, 13 eta 11. Ondona beha itzala esatea nahikoa, erregaloa beha egiteko. Bai. Amairu eta 11. Zahake atera du Lizeagak. Ezkerraz Belokik erantzun, Zabalean. Garainok, Zabaletik bildu. Ezkerraz Belokik. Atzera Garainok. Ezkerraz Belokik. Garainok. Txokora Sarazibarrek atzeratu Lizeagak. Ezkerraz Belokik. Ez du ondo jokatu hor Lizeagak. Horrein iparetakoa okerrago. 12 eta 13.
Denaztek ez egin egizan duen, baina aukera asko zeuzkan, txokoan atzean da hortxe gaizki jotako bat utzi dut, orain bere utxigitea, 9-13. Bai, erabaki txarra horre, jota txarra jotzen zuen urrengoa defendituta. Sarasi barrezakea boleaz, Lizeaga kuts, 13. Partiduko 7. berdinketa. 3 tanto lortu ditu Sakez Mikel Sarasi barrek eta 3 ere Lizeaga boleaz debutakoak. Bai, bi zabalea juntzezki ez, zabalea restatzea eta eskuan sartu gau kanpoa. Ezkerrez Garaño jaso sakea. 13. Diparetakoa kanpora. Sarasi barrek aldu duen bigarren pelota. Berdinketa gorrien alde utzi da. Eta gorriek final erdietan sartzeko Diego zapasatu behar dira. Batetik noski gaur irabaztea, eta bestetik gero urrengo partidua Sarasi barrek eta Beloki jokatu errutena hori galtzea. Horiek Rekalde eta Lortzen kontra jokatuko dute. Datorren aste artean hilako gehi. Txokan utzi Lizeaga kondo ez. Bota lasterrean jaso Lizeagak, Sarasi baratzelari dago, eskarretzeman. Ja baukitza bere tokira. Garañok, Sarasi barrek utzi, ezkerrez Belokik txokoan, arroegi, Lizeagak atzeratu, txokoan Sarasi barrek, txokoan Lizeagak, ezkerrez atzera, Belokik, justu txapa gainean, zabalera bidali nahi eta txapa. Lizeagak galdu duen 5. pelota partiduko 1, 2, 3, 4, 6 berdinketa. Bai, eta berriz bai, tejada bat zabalea hor indarretzana, eta erabaki txarra asko partidu guztien zehar, galden handetik. Beti dio ni, Mikel, partidu asko ikusi behar direla onak ikusteko, ze ez dut askotan basatzen den bezala. Eta begin joan da nahi duzu sekulako partida ikustea, da ez sekulako ikuskizuna baino ez. Askotan asko ikusi behar dira onak ikusteko eta tarteka hain onak ez direnak ere tokatzen dira. Zalako frontoi berezitan gehiago. Defensa honak egiten Beloki errebote dibitu eta eraman ditu, eta ben bera galdu. Ezkerreman gora joan zaio. Beloki galdu duen 7. pelota. 15 eta 14. Bai, eta sufritzen nahi da, eneko ez da guztua ez dut ikusten, ez dio garbi txartzen, jugada asko gotatzen, eta beha ez da olakoa berez. Eta gira asko horiko konfiantza da. Nola da. Lehen Julenek bidali dugun bezala mutzua, bidali nahi baldin badi guzu, eta esan nondik arezereten torneoa jarraitzen, guztora komentatuko dugu. Lizeaga zabalean Sarasi barre jaso, Lizeagaren bolea zabalera, Sarasi barre jaso bildu, ezkerreman sartu, ezkerrez Garañok, kantxa erdian botea. Beloki Lauteretik ondo gozatu. Seiti Garañok, zabalera, hemen dator Beloki, Lauteretik. Ezkerrez Garañok, keinu egin Sarasi barrek, Belokik, ezkerrez zabalera Lizeagak, Zotamanoz sartu da Sarasi bar, ezkerrez Garaño. Belokik ezkerrez txokan, ederki moztu du Lizeagak, jaso Belokik, ara, buelta mandu. Buelta mandu txoperen apaiak, nola ikusi ez du, Mikel? Zalantza handikoa zen ikusten. Errepikapena badaukagu. Eta egiten jautena balekoa izango zen, eta buelta eman du, eta hola berko. Bueno, buelta eman du txoperen aurreko epaiak, eta horren ezanetara dela. Zaka irez erantzun du Sarasi barrek. Garañok atzera. Guzti libratu dago iti Belokiren pelota. Garañok atzeratu. Ezkerraz Beloki. Garaño Lauterritek. Ezkerra Sarasi bar. Lizeagak atzera. Seian Beloki. Garaño Lautik. Seiti Belokik. Sarasi bar. Ezkerrez. Garañok. Errebotera da pelota. Belokik eraman. Jendeari gustatzen zaio, Miguel.
errebotetik ematen dien pelotak, oso zuzkia. Bai, gutxi ikusten dira errebotek eta holako fronte biztan asko ikusten dienez, saltxo hau sortzen dira, verifikazioa. Bueno, Lizeagak atzen egin duena, orain biziri daude hauek. Baita, tanto hau Hamasei da, hamalau. pixkat ez? Bainautek jogatu behar duen tanto. Atzea eman, indarra duke, aurrea joan lotan bila, ez da izu nahutzen atzelari jutzi. Pelotaria ekartzen duten bigarren atxeena, eta berriro baliatuko dugu, antigo gauzean ditugun tabernak agurtzeko. Josemari taberna, seguru nago, denetan daukatela antigoko pelota jarraitzeko streaming bidez telebista piztuta, Platero taberna, antigoko bodegoia, Malandrino, Trikuarri, taberna eta jatetxea, Danena, Antzara, Olillos, Luis taberna hementxe Matia kalean, Espaldiko, Urgain, antigotik urruti baino zeinek ez ezagutzen, Zabaletan nahien Aratze taberna, Bentaberri, Zarika agur bero bat guztiei. Zahake atea du Lizeagak erantzun Sarazibarrek. 16-14 irabazten Lizeaga eta Garaino, eta orain 17. Bai, 17-14. Nauzkat atzea kargatu, maitasuna dakalako, eta itxun, protagon bat etorri arte. Benatzen tanto askutzen dira. Zahake inautentzat. Ezkerraz belokik erantzun. Garaino. Kantxardian botea. Belokiren pelota kada hona da. Zeitik eraman Garainok. Txokoan. Ara. Sarazibarrek utzitakoa. Garainok eraman du, orain miparetakoa. Bildu Lizeagak. Atzera Garainok. Belokik. Ara. Belokik eramandakoa, ze boleakin erantzun duen Lizeagak, eta ze tanto ederrekin duen. 18-14. Bolea oso naka eta bere armatakoa da, baina gutxi bezerot. Jenditzeko pelota batetik zeatea du. 18-14 bizkordi joan partidua, 2 atxeden bakarrik ditu, eta 25 minutu neurketa zirenetik. Joseba Iturrikeze galdetzen digu Lizeagak zema galduta daramatzan. Galdutako 5. Eta horrez aparte erantzun gabe 3 sake. Baina horiek, 3 sake horiek, Sarazibarri apuntatu dizkigu. Eta orain, sakeekin egindako bere bigarren tantoa. 19-14. Sakearekin egin duen, bigarren tantoa Inau Lizeagak. Sarazibarrek ezkerrez airez erantzun. Lizeagaren pelotak da, gora, falta. 15 eta 19. Biziri daudela Mikel Lizeaga eta Garaino. Irabazten baldin badute, datorren astera arte bizirik. Dakero ikusi behar, datorren astean ze egiten duten orain galtzen ari diren Sarazibar eta Belokik. Gaurkoa Lizeaga Garainok irabazi ezkero eta datorren asteko Sarazibarrek eta Belokik galdu ezkero, Lizeaga Garaino final erdietara. Baina horreinik gaurkoa ez da bukatu. Zake Sarazibarrek atera du. Zokora Lizeaga, Sarazibarrek atzeratu. Boleaz Garainok. Ezker Sarazibarrek. Garaino lautarritik. Beloki. Irutardian Lizeaga. Sotamanoz Sarazibar. Eta Lizeaga galdutako beste bat. Zazpi. 16 eta 19. Eta nastu inda pixka dut, horrezkera zabaltzen hasia, eta tantoak erraskan dituenean, atzeak argatuten ditu, eta ari da bidea, behintzat. Zakea Sarazibarrentzat. Garaino lautarritik erantzun. Belokik, bote txarra egin dio tanto. Hoietan beti izaten dute dudan, Mikel, tantoa zeini apuntatu. Garainori eman egindakotzat, Belokiri eman galdutakotzat, eta betiko batzat herri osan gustatzen aik esaten zuten frontoiaren tantoa. Frontoiak egin du. Bote txarra egin ezkio. Zeini apuntatu behar dio. Nik uste toi galdutako dela. Galduta. Argi egon behar da, eta ezki garri da. Hogeita 16.
Beroki zeitik. Lauterrian Garaño, Salasibar, txekoan. Lizeaga ezin ailegatu. Oso ondo Hamazazpita bai. Beroko partida jokatuko duten pelotariak ere urbildu zaizkigo. Ikerregi guren eta inigo errek izango egiteko gero Gerriko Ordinez, Oiarros Maetxeto, una esranda. Gerriko Gorroz. Tanta jokoan hemen, Hamazazpita bai, Lizegak atzea jarri, Belokik eraman. Lizegak Zabalera guruzatu, Zabalean utzi Sarasibarrek, Lizegak atzera. Ezkerrez Beloki, Zabalera Lizegak. Bildu ondo etzuen erreza Sarasibarrek txokoan Garañok eta berak egin tantoa. 21 eta 17. Garañok egindako lehenengo tantoa. Baita oso txugu nahi da jogatzen, hasieran bote batzuk inda gustatu zaio, baina hartu serio. Galdutako ere bakarra dauka. Azken tantoa izan litekeena. Lizegaren azken sakea gintzat bai. Sarasibarrek ezkerra irez erantzun du. Lizegak ezkerra Sarasibarrek atzeretu. Garañok ezkerritik. Ezkerraz Beloki. Aukerako zidioa Garañok Sarasibarri. Beloki txokera, orain aukera Lizega dauka, inbertsu atzeratu eta bukatu da partida. Lizega katzen egindakoarekin 22 eta 17. Neurketak 29 minutu irapen izan du, Mikel Arangoren. Zer diozua partiduaz? Bueno, partidu gotza ez. Zindako asko eta tanto asko izan dira eta Hamazazpi, baina engantxatu gaituzten tanto, apenas. Oso deseroso lau pelotarik. Bi bikoteak nahiko justu ibile dira, partidu txekia egin dute, baina esango nuke, norbaitek merezi izan baldin badu, merezitako lortu dutela Lizegak eta Garaño. Bai, gehiago izan dira. Eta dudaik eta merezita iratzu. Batez egintzan gatik, nik uste dintzak partidu serio indula. Indako bat eta galdutako bat, partidu txugun. Gero inaute pixkata esmatu duren, hor galdea indu. Bueno, protagonisten bilakoaz, bitartean zozketa daukago orain, zozketan goza asko daukago, batetik Mahalarenak, Euskal Zagardoa, Ardoak, Inurritatxeak ematen dizkigunak, Mikel Arategiak ematen dizkigun txuletak ere bai, 3 zozketa, 3 irabazle. Orain publizitate pixkatekin goaz, eta berehala protagonistak izango egiteko gurekin irabazleak.
Einaulizea, irabazi beharra zegoen, da hori bintzat egin duzu. Ez duzu partiduna jokatu, baina irabazi duzu. Bai, irabazita alde batetik guztua, baina beste aldetik disgustoa hoxe partidu egin deun partiduan gatik. Ze hasieran ikusi bezala falduak handik eta mendik izan dira. Eta ez dugu partido polit bat eta ez dugu partido hola jendientzako, ikusteko partido polit batin. Baina, hoxe esan dagoa. Irabazteke puntu horrekin guztua eta urrungoan zeiteuen. Apuntatu izkitzut galdutako 7. Askotxo dira. Bai. Bi partiotan ni naiz ikusi ne maila ematen. Desente gaizki gaina ikusi naiz. Pelota ez dakit, pelotai jarri ez, eta frontoia jarri gaizki jartzen da boteare gaizki. Eta hoxe, resultatuek, ez dira etxera kontentu juteko ez, baina, irazita hoxe guztua. Garbi zenukaten atzera jokatu bertzeko la partidua, ez da? Belokiren goto jokatu bertzela bat azeret. Bai, Belokiro oso ondo ibilia, baina, gu goi hasieratik hoxe genuen, gehien bat atzeiteko, ze aurrian astea ginean Sarasibarren kontra ni behintzatenekan ezerrez iteko, ze beha teknikua eta dala ikusita, eurtingo zian eta gauza dian bezala, eta hoxe. Gaur zuen egin duzu orain ikusi egin behar. Datorren aste artean, Sarasibarrek eta Beloki galtzen baldin badute, jazta. Zue final erdietan. Hoi da, esan dezu, nahi ikusi behar. Eta irabazteago, hoxe triple empate eta tanteoa. Eta gu lehengo hastian ez dakau tanteo honik 12 galduenun. Baina, hori ikusikoa eta dana indakua do, eta jazta. Aurrea. Eskerrik asko inaut, zorionak. Intza Garaño, Arratsaldeon. Arratsaldeon. Zer moduz? Ongi egia esan guztua. Bai. Irabazita gustora, ez da, esaten gero inauti, Ez duzu partiduna jokatu, akaso regularrena zu izan zea? Ondo jokatu duzu, pelota bakarra galdu duzu. Egindako tantoa ere bat, txokoan, bukaeran egin duzuna, baina gustora partiduarekin. Bai, egia esan guztua iku naiz. Eskutik ongi atentzen pilota, eta bastante konfiantzakin egon, eta ongi jartzen nintzen, gozatzen nun, eta guztua egia esan, ikusten nun, igual, bentaja gehiago alginula eduki, baina, egia esan, ni, nahiz eta hori ikusi, guztua neon itena nintzen lanakin, hasi, nahikoa. Intza, kosta egin zaizue bentaja hartza, Amalaunako berdinketara arte, ordura arte, 1, 2, 3, 4, 8 berdinketa izan dituzue, gero ja, hor 14tik egiz egin duzu emerezira, baina kosta egin zaizue partida ustea. Bai, hasieran pixka daldein, gero guk gutxu batzuk, gero beraiek gutxu batzuk, ratu guztien gara ibiliga, ez diet egindako tanto asko egon, baina, gero ja, nik uste bukeran pixka konstante bat jugela, eta horratik junda partea gure aldera. Lehengo astean ondo ez, gaur hobeto, orain itxuin egin behar. Ea datorren astean Sarasibarrek eta Beloki egiten duten, ezta? Hoi da, guk ja gure lan egin deu, eta bain ze pasatzen den beste partidun. Gustora antiguan? Egia esan, kriston giro baten da, eta hemen jogatza gozada da. Zerik olaxe. Beste edo zeintokitan 3 lagun igual ez asko, baino hemen frontoia dagoen bazela ikustea. Basada bada, egia esan baietz, hasik hori. Materialarekin zer moduz? Ongi, guztua. Normalean olako material bajurik ez duzu baina erabiliko? Ez, baina eskuntzako asko pilota biguinegoko, ez dakit, ez di eskuk hainbeste kargatzen eta guztua. Ni bentsa ongi gozatzen dut pilota, hasik ongi. Zorionak gintza? Esker asko. Esan dakoa, hauek gaurkoa irabazi dute, orain ikusi egin behar, datorren astean ze pasatzen den, momentuz ez dago inor sartuta final erdietarako, baina, emozioak horixe dio, ez da? Datorren astean oraindik eta ere emozioarekin segituko dugula.
bad girls make them say wow, wow, wow. Bad girls make them say wow, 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 wow. Wow, wow, wow. Say wow, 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 wow. Make them say. Bueno, bazingo gea. Bueno, Antigoko pelota txapeketan jarraitzen dugu, bere hirugarren egunean. Lehenengo partidua promesa mailakoa eskaini dizuegu. Einauli Zeagak eta Intza Garaiñok irabazitakoa 22-17. Andoni Sarasibar eta Eneko Belokiren kontra, 29 minutuko iraupena izan duen partiduan. Datuak errepasatzerako orduan aurrelari irabazleak egindako 11 galdutako 7 eta 11 horietan sakez egindako 2 dauzka. Intza Garaiño bere atzelariak egindako 1 galdutako 1 eta galtzaileen artean Andoni Sarasibar aurrelariak sakez 3 tanto egin ditu. Jokoan beste lau guztira 7, 2 pelota galduz. Eta Eneko Beloki Andoaingo atzelariak 2 tanto egin ditu guztira 8 pelota galduz. Eta orain elite mailakoarekin goaz, senior mailakoarekin goaz. Oier Ormaetxe eta Unax Landa lehen gunean garaile izan ziren Alberdi eta Pezetxearen kontra, 22-19. Beraz honek esan ditu gaur 20 tanto egiten malde dituzte finalerituan direla. Eta noski 21 eta 22rekin ere bai. Eta gehiagorekin galtzen baldin badute, hurrengo gunean erabakiko luke sailkapena hurrengo guneko partiduak. Bestalde, Giguren eta Erleri dagokionez, hauentzako aurtengo txapelketako lehenengo partidua da. Pelotaren aurkezpena egin behar dugu eta aldi berean Mikel Aranguren lagunaren komentariak entzun. Oier Ormaetxe, Lezamako pelotaria, Bizkaitarra, Lezamako klubekoa, 22 urte, 1,80 cm altura, 78 kilo. Zer diozu, Oier Ormaetxeri buruz? Pelotari fina ez, batez jokun da honen eta ezkerrakin eta rematatzen eta asko asmatzen duna. Pelotaria, bueno. Ja partidua jogatzetik atoz gorrik eta horrek kontinentan asko egiten du. Unax Landa ondo zagotzen dute segurunik gure ikusle guztiak. Handikoko pelotalekoare oso ondo zagotzen du. Profesionaletara zakigu iritsiko den, baina bide hortan hori da lanean baiko enpresarekin, 1,80 cm, 2 cm falta 2 metrorako, Oiarpe klubekoa, 89 kilorekin, 19 urte. Ondo zagotzen duzu? Bai, beti dago, hor afizionatutan generazio guztietan egoten da, markatuta daun pelotari bat,
gauza hondik egin ditzazkelako, eta nik uste Landa pelotari oitakoa dela. Ze planta egan, bi esku bikainak, ezkerra batez ez, egin behar duna, ondo bidean asko ingo duna pelotan. Iker Egiguren Azpeitiar aurrelaria, Garriko Ordinez dabilena, Azperekin profesional dagoen Egigurenen anaia, bera hemen da gainera, profesionala, familia guztia etortzen da. Egigurenen kasuan bitxia da, bere aita pelotegi izan dakoa, Aitona pelotegi izan dakoa, Birreitun ere pelotegi izan dakoak, eta Aitona gainera, antiguan ez dakit finala irabazitako, baina finala bintza jokatuta dago orain urte asko. Berezia Iker, sake txokoti txokora ateratzen. Bai, lehen komentatu dugu, Joritzarrietak erraniara gala itezula eta mina handi itezula, eta seguraski Ikerrek asmatzen badu zuzen da luzea ateatzen, hor zuloa egin duzane. Beratzelaria Oñatiarra, Inigo Arlezu bezalezea ere Donostiko Trinidad auzoko torneoa zegoen, ez? Bai, hori da, datorren asten jogatzeko azan uste, baina hemen tokatzen zaio, bigarren jardun aldin eta normala bezala honen etorriko da. Lehen gunean, maila ontako partidua polita atera zen. Alberdik eta Pesetxeak emeretz egintzen zuen, Ormaiz eta Landako 22, ura polita atera zen, gaur ikusi egin behar zematen da honek. Bai, favoritoak ziren ez, partioa irabazteko eta txapelketako, Julen Alberdi eta Antxon, baina oso ondo jogatuta Ormaiz eta Landa meritu handiz irazi zuen. Laster hasiko da partidua, epaileak lehengo partiduan genituen ditugu, Mikel Arroyo eta Mikel Txoperena. Lehenengo partiduan Mikel Txoperena aurrean izan dugu, oraingoan Mikel Arroyo izango da aurrean egongo dena. Eta leheno komentatzen izuena, nahi baldin baduzue mezuren bat bidali, eta esan Antigoko torneoa nondik ari zeraten jarraitzen, guk ustura hartuko dugu, edo beste komentari bat, ez bakarrik nondik ari zeraten jarraitzen, leheno batek galdutu dugu, zema pelota galdu dituen Eñautek. Beste batek esan dugu Frantziatik ari zela jarritzen torneoa. Lasai komentatu, nahi duzuena. Edo Antigora tortzak esmori dauka zuen, edo eta gero badakizue, bihar aste artea partidu ditugula, baina asteazkenez ez hemen torneoko egunak aste arte eta asteazkenak izaten dira, baina aurten kontuten hartuz asteazkena abuztuko amaberkinaren Donostian egun handia, abuztuaren 15 eta 14 bezperakoa, elkarte askotan festagiroan, afari eta bar egiten direnak, hori dela eta 14 kendu eginda, horregatik gaurko egunez jaialdea jartzearena. Pelotariak epaien esanetara. Eta orain, ja promesa mailako partiduaren ondoren, orain élite mailako partidua. Como decía, ahora, pues después del partido de promesa, se jugará el partido de élites. Bueno, ya badauzkegu hemen lau pelotariak prest jokatzeko, beraz aurkeztu ingo izkizue. Talde batetik, gorriz arituko dienak. Aurrelaria Lezamakoa da, Lezamako pelota klubean dabil, 22 urte ditu, bera da, Oier Ormaetxe, txalo bero bat beretzako. Bere atzelari lanetan arituko dana, Oiartzungoa da, Oiarpe klubekoa, 19 urte ditu, bera da, Unax Landa. Txalo bero bat. Eta urdinez zaituko dienak, aurrelaria Azpeitiarra, Ilunpe klubekoa, 21 urte ditu, eta bera da, Iker Egiguren. Txalo bero bat beretzat. Bere atzelaria urdinez arituko da baita ere, Oñatiarra da, Lazkaoko Lapke klubean dabil, 22 urte ditu, bera da, Inigo Erle. Txalo bero handi bat beretzat. Aurrera bat partiduarekin eta disfrutatu partidaz. Bueno, pelotarien aurkezpena egin dute. Mikel Arroyo epaia txapa gora. Iker Egiguren entzatu sakea. Iker Egiguren lehen zaten genuen sake ateratzen trebea eta orten Baiabiako txapelketa irabazita Lozarekin gainera.
Landan kontra injustu. Bai, Beste azoria, finalean Landa. apesetxea eta landaren kontra irabazi zuten. Era, txoperenak egiazten dugu, pelotak ere hemen zenbatuta dituzte, profesionetan bezala, bi zenbaki duen pelota dutela. Goja egiteko. Adi, Mikel, beti. Hauek klasiko, adi, epaile hauek eta Bai. denea daude. Aurreko partiduak 9 minutuko iraupena izan du, Berronek, arloja martxan. Ikerregi guren sakea, txokoti txokora. Landak azkera jaso. Erle oinetierra. Landaren ezkerka da. Erlek zeiterritik. Urma etxe bizkaitarra. Aire zerle. Landa. Erlek errebondotutik eraman. Urma etxe zabala gultzatu edarra. Baita ere, zerola jaso den egigurenek zalantza izan ez, bigarren botean izan den edo ez, baina ez lehenengoan izango zen. Eta oso ondo Oierro Maetxe txokoan egindako tantoarekin partida zera polita. Oso ona, bai. Oso ondo mitu du Oierrek, bueno, Landak aia horna dominatu. Baina meritu handiko pelota, Ikerrekek jaso duna zabali. Bat eta utz. Sake Oierro Maetxek. Eurenek bota erantzun dugu zarren koazatik. Atzera Ormaetxek. Ezkera irezarlek, ustu hona izan da txokoan. Euren gantza zabalela. Landakus. Bana markaga joan. Ondo ailegatu da Unaz Landa pelota hortara. Baina ezin izan jaso, bana. Bai, atzelaria aurreko lanetan beti nagi, eta hainbesteko zurgaitza izan da, haietzen. Gerri asko mugitu behar da hor. Ikerregi guren berriro. Lauterdian botekin eta sakea ia bostean jarri du. Atzera Erlek. Handa zeitik ezkerrez. Eurenek botera. Iruterritik ondo atzeratu. Erregota zain duen ez Landak ezkerrez. Baina baina barruan. Erlaren pelotak adabere erregotera doa. Ezin eraman. Landak eta Erlek egindako tantoa. Dieta bat. Markago joan aurretik. Ordinak. Bai, tanto gara urdina, no? Atzean kargatu eta hemen min asko izan da errebote. Sake egiguren izat. Erantzun bikaina eman di Ormaetxek. Egurenek arro atzeratu. Errebotera doa, tanto. 3-1. Ia lehenko toki berean. 3-1 urdinak, Mikel. Bai. Partida zera polita, Bai, Horreko partidan leheneko lautan eta gutxi egindakoak genituen, da hemen laurak egindakoak. Bai, hemen ja beste gauza bat ikusten da. Eguren Landak ora. Lauta bat. Lehen komentatzen genuen, baldin eta Oierro Ormaetxean Landak irabazten baldin mote seguru dira finalerdietan, baina baita ere 20 tanto eginda. Eta bestela, tantearen zai egon beharko dugu. Egurenek ezkerrez iparetakoa, Ormaetxe jaso. Egurenek ezkerrez. Ez du txarra Landak. Zean jarri nahi eta tanto egin du. Ez du gozatu berak nahi haina, baina aire sartu da Erle pelota hortara, ezin eraman. Eta Landak egindako lehenengo tantoarekin 2-4. Bai, hor gaina zabaleak torri horretzen aire jotzeko, hankak ziluz ondo jartzen da, ikusi zaio esketin nioen. Sake Ormaetxek. Sake gurutzatua, Egurenek airez erantzun. Ormaetxek ezkerrez atzeratu. Erlek, 6. koazatik eraman. Ormaetxe biterritik luze jokatu. Erlek ezkerrez lauterritik. Landak, bikaina pelotak da, baina gora. 5-2. Graziz galdutakoa, grazia handik. Galdutako lehenengo pelota. Bikaina, baina. Pena. Bai. Bueno, hola galtzea hoia da arrastaka botatzea. Sake Eguren entzat. Sakea zabal da, txokotik. Landa jaso. Eguren. Igogarroko bete pelotak da bikaina eman. Landak. Ezkerra ez aire zondo defenditu. Eguren beste bat atzera.
Landak eraman. Egigurenek etxekoan moztu. Ezin jaso Ormaetxek eta urdinen aldeko 6. tantoa. 6-2. Baita, gure nahi da pixka eta agintzen, saketik ja tanto bere aldeak hartzen du eta aurretik oso atzen jartzen nahi da pelota. Hor da Egiguren. Zakarekin tanto bat. Txokotik Zabalera. Landa jaso. Eskuin Zerle. Landak errebot ondotik eraman. Egigurenek 3. kuadrotik ondo atzeratu. Zaindu errebotea Landak eta eraman. Egigurenek beste bat atzera. Landak osteretik. Atzerak Egigurenek eskuinez. 6 Landa. Bostetik Erle. Pelota bila Lautarira Ormaetxe. Egiguren Zabalera. Ormaetxe jaso. Erle. 6. kuadroan izterrez. Landa. Pelota kada bikaina. Tanto. Ez dakit ez zen errebotean zuzenez harteko pelotari boterik egin gabe. Nola atea zaio, Fontisa jo Bai. zesti batan eta. Bikaina una ez Landak egindako. 3-6. Sakea Oier Ormaetxek. 22 urteko Lezamarra. Erle justu jaso. Ormaetxek utzi. Landak atzeratu. 5 erdian Erlek. Zabalera kantxoa. Orain biparetako arrekin erantzun dio Egigurenek, abez egiten duen Azpeitiarrak, atzeratu. Tanto. Oso nahazien eta bizkor joan den tantoa da. Eta azkenean Iker Egigurenek atzen ekin duena. 7-3. Baina uste nastu indala Roger, Zabale iritsi da eta jokaldia gotatu kontran bildu beharren o altura baten saiatu beharren. Bere nahia profesionala Julen ere mintzu duan igertu. Zakatera du Ikerrek eta erantzun Ormaetxek airez. Egigurenek atzeratu. Landa. Gantxoa Egigurenek. Ormaetxek jaso. Erlek. 6. kuadrotik txokoan. Ormaetxek atzeratu nahi eta 3. kuadroan utzi du. Landak goleaz, eraman aukerako pelota Egigurenek. Txokoan moztu, tanto. 8-3. Oso partida zera ona Egigurenek, Egiguren. Bueno, Erlek ere, bai. Baina beha idea bat ez oso fresko ikusten da, ideaz garbi eta iten duen dena ondo iten. Oso ondo. Haueri berriz komeni, ahalik eta diferentzia handinarekin badazpada irabaztea era Alberdi eta Pelitzearen kontra dutxago zefritzako. Tanto, ara, pelota arriba egizula zortze ere, baina Erlek Zabalean ezin izan du jaso, 4-8. 12 tantotik galdu den bigarrena. Landak bat galdu du eta Erlek hausia galdu du. Partio hasiera hau ikusi aurreko ez, alde nabarmena. 4-8 Sakea Oier Ormaetxek. Sakearekin tanto bakarra, bera Egigurenek egindakoa. Landak Lautarritik. 6. kuadroan Erle. Landa irutarrira joan eta pelota atzeratu. Erlek ezkerrik zeraman. Ormaetxek ahatzera. 6. kuadrotik ondo. Erle, Landa, Lautarrian. Egiguren sortu nahi du jokoa, baina ez toka pelotarik. Landa atzera eta atzerari delako. Txokora oso ondo Ormaetxek eta tanto bikaina. 5-8. Ondo dominatu dute gorriak tanto eta gero Ormaetxek oso ondo bokatu. Bai, ondo landutago tantoa eta bukaera. Partidu gustagarria dijoa, Bai, oso polita. Berrimokin, tanto gindago. Oso polita. Berdinketa bakarra partiduan. Banako berdinketako izan dugu. Oso partidu polita. Sakea Oier Ormaetxek, sake laburra atera du, baina ona eta tanto. 3ko arrastoa justu gainditu du. Eta badar matza batzuk, Frontisa jota ematen una pasako duen ez du, baina bai da sakatzen da, esan pareta bilatzen da. 6-8. Sakearekin horrelarik tanto banak egin dute. Egigurenek 4-batekoa eta Erlek hausia 6-8. Egigurenek irutarritik atzeratu.
Sei Landa, zuen ezertzu ere pelota horrek, baino gora bota du. Galdu duen bigarren pelota, 9-6. Palanka handi dauzka eta pixkat rekorri da ematen badio, seitu mutu zaio gora. Eguren ezakea. Txokotik txakora. Jaso Landak. Erlek bosgarren kuadrotik. Gantxoz Armaitxe. Egurenek atzeratu. 6. kuadrotik Landa jaso. Katzarra erraren zat. Ara, ez gozatu. Armaitxe atzeratu. 6. kuadroan Erle. Landak lauterritik atzera indartzu. Errebotera dijoa, libratu du. Eraman. Eta orain hartzen jarri duena, Ormaetxe izan da, erreboteatu zezi jokatu, merito Ormaetxerena. Aurreko zaila zuen, eraman du, hau zailako zuen, da zin eraman, 7 eta 9. Eta hori erre bai oso sartuta partidu, Tanto egiten nahi da, ondo luzatzen pelota. Bizkordi joan partidu hau ere, ara, bote txarra egin dio, baina erdi atera du, minik egin gabeko zakea. Bian Bizkordi joala partidua, 11 minututan, 11 tanto jokatu dira. Bai, erritmo nahi dia jogatzen, abiadura handia da, eta abiadura azkar, jokoan denbora. Tanta jokoan, Eguren utzi, Erlek lautik ezkerraz jaso, Ormaetxe keinu egin Egurenek, Ormaetxek atzeratu, Sotamanoz Ormaetxe ezkerraz jaso botera Egurenek, gaizki jotako gantxoa, eta lehen biparetakoa Egurenek eta tanto. Gaizki jotako gantxoa, Ormaetxek eta opari hortaz Iker Eguren baliatu da tanto egiteko. 10 eta 7. Maila hauetan ja opari guzti hartatzen da, baina uste Zabale iritsi ala hori hor da, Zabale Zabalea jogaldia egin nahi izan dula. Eta azpia hontzei. Egurenek egindako 6 jokoan 5 eta zekarekin bat. Zekea txokotik erdi atera du, erantzun Ormaetxek. Biparetakoa Bizkaitarrak Egurenek ondo arrisko esatuz pelota atzera, eraman Landak. Erlek lautorretik. Txokora, Ormaetxe biparetako azpeitiarrak, barruan dute. Falta diote. Epaia falta diote, nik hemen, ahora errepikapenen ikusten dugun, Egurenek egindako lehenengo falta. Nik zuzenean zalantzak izan ditut, ezagit nola ikusi gezuen, Mikel? Nik zuzenean zalantzakin barrun iruditu zait, baina, arroio zan gertu nazen. Gu baino beto daude jarrita epaiak eta bik esan dute ez. 8 eta 10. Ezkerrez Eguren pelotak da bikaina. Errebute ondora ezin. Eguren emeritua. Iker oso ondo da jogatzen. 11 eta 8. Bea, partidun pixua hartzen da agintzen eta oso fresko gotezen. Maila handiko pelotari dut, igual pausotxo bat aurrea emateko, ezker gantxoi findu beharko luken ere ustez, baina beste gauza denak oso dutzen. Zaka atera du Egurenek, tanto. Bigarren tantoa zakez lortzen duena, aurreko Landa galdu du eta Ormaetxe galdu du. Eta aprobetxatu 12 eta 8 daudela, profesionaletan derrigorrezko atxeen izaten da, hemen ez dago derrigorrezko hartu beharrik, baina gure atxeen hartzen dugu, gure babesle agurbero bat bigaltzeko. Jose Mari Tabernakoei, seguru telebista piztuta daukatela eta partidua jarritzen ari dela, Platero Tabernan bezalaxe, edo Antigoko bodegoien, hementxe frontoitik hartu, eta Malandin ere ez dakat inolako zalantzarik telebista jarrita gutela. Trikoa rintzar esanik ez, danena, frontoia emerton dagoenak ere ala izango dugu jarrita, antzaran ere bai, Oli Josekoak Josestxok zesanik ez, jarrita izango du. Luis Tabernakoak ere hementxe Matia kalean ere bai. Aspaldiko, horiek ere bai, Urgainen, gainera Tabernatik kanpo ere ondo ikusten dute bi telebista erraldo gehortzi zata dituztelako. Adatze Tabernan Zabaletan nahiekin ez daukate inolako dudarik ere, Bentaberrin ere, eta Zarikan ere bai. Sakea, Iker Egurenek Ormari lotutako arrebote ondo eraman Landak. Egurenen beste pelotak bat atzera. Landak! Goian, baina barruan.
Erlaren pelotaka da. Ara, zauta manu zutzegin du. Landak, hemen landari apuntatuko dut utxegitea, ez da, Mikel? Bai. Solte tira dio, utxi beharren da lurra. Hori, kurizu izudun da batez zer kazetarien artean, irakurtze dituzu baten estadistikek eta gero beste denek eta beste denek eta dena dira ezberdinak. Dana ezberdinak bai. Batzutzat egindakoa da, beste batzutzat galdutakoa. Batzuk sakez egindako eta beste garrostoa nut, nire gehiago zutzen sakez egindako. Egindakoa, beti ire pelotari aldala lagundu inber da. Bueno, orain, zurekin berriketan egin nintzela, ez dakit zeinek jarri du norratzean pelota gero errek ezin izomen akarri. Zeinek eraman du, zeinek jarri batzean, eken. Nire zuri behiran egon da, Bueno. bi galdu dut tanto. Sake Javier Ormaitzek. Ezkerrez egigurenek erantzun. Ormaitzek ezkerrez atzera. Planto. 10-13. Bai, protaka hona. Eskua sartzeko tokerik etzokan hor Bai, Inigo Erreoñatiarrak. horra hil pixkat deseroso inoz, horra errebote distantzia hartu eta golpea nola tiratzeko txuku nahi da, baina. Sake Javier Ormaitzek entzat. Atzera Landak. Erlek errebot ondotik. Ormaitzek hirugarren kuadratik. Erlek ies egindakoak txapagaino ondo hartu du. Ormaitzek atzera. Erlek eraman. Ormaitzek zabalera gurutzatu. Jaso egigurenek. Landaren pelotaka da. Ara, eguren joan da atzera, baino errebotean sartu du Landak pelota hori eta ezin eraman. Oso polita tantoa. Pelota gada bikaina landana, baino... 11-13. Oierre nola muitu duen da nola garri tantoa gorrin aldea. Hiruta utxeko partziala gorrientzat. Galtzen zuen 8-13 barkatu. Galtzen ari dira, baina 3 tanto eginda, orain 2 tantora torri dira. Egurenek ezkerra ere zerantzu zakea. Ormaitzek atzera. Bolea zerle. Ormaitzek hirugarren kuadratik atzeratu. Ormaitze zeitik. Erle. Nola la eraman du, justu dana, Ormaitzeren biparetakoa eguren, troba pixka bat egin dio moztu, jaso Landak, biparetakoa egurenek, atzera Ormaitzek eta tanto berak egin. Ondo Ormaitze. Oso nahazian ibili ira hor lau pelotariak. Tanto politia. Hemen jende jolako gustatzen zaio baina aurren mugimenduekin da... Ez egia lau pelotariak hori 3 kuadratan zerruta izan ditugu. Nahazian joan dena eta azkenean Ormaitzek atzen erabaki duen. 12-13. Ordu Oier sakera. 4 eta utxeko partziala. Ezkerrez Landak. Egurenek zabalera moztu. Jaso Ormaitzek. Erle, bote txarra egin dio, no kaso du. Atzera indatzu Ormaitzek, bola ez Erlak eraman. Landak. Oine. Hirugarren kuadrotik. Onax. Zer egina izan dek. Mandio, baino. Bai, ia. Ia galdutako batzu baditula, baino asko grazia handiz galdutako. Sekulako zartako eman dio aukerako pelotaztu egontxia dago zuloan. Begira, Joseba Iturriozek aurrekoa Landak egin du, eskerrik asko, nik ala apuntatu dio, Landari apuntatu dio. Baina jakin gabe zinek egin du, eskerrik asko. Landak egindako lau ditu, galdutako beste lau. Landak boti boleaz, ondo eraman. Ormaitzeren bolea. Erlek lauteretik atzeratu. Zeitik bote txarra egin dio, Landak ondo eraman du, aukerako pelota Iker Egiguren entzat. Txokoan, tanto! Ez dakit hori segin izan duen. Suerte zina. Sekulako atera zaio. Paretea sartu zaio eta golpea alde-alden tirat. Bai. Dejadarik horrena baino eta atera zaio.
Askotan hori edia hoenak, Negarrez ailegatu da pelota eta 15 eta 12. Eguren zakea. Luze ateratakoa, tanto! Hoi da frontegotako Masita sakea, ez da, luze atea, eta epegatuta aurlarik ezin du hartu, eta utzizke errebotea, iaia tanto. Atxeen pelotariek, estadistikak errepasatzeko aprobetxatuko dugu. Egindako 5, 19, 21, galdutako 6, 27. Ikerrek ikuren da gehier egin duena, 10 tanto egin ditu, eldatik iruzakarekin. Pelota bat galduz, bere atzelariak iniko horrek bi egin ditu. Bat galdu, Oier Romatxek egindako 5 dauzka, Sekez egindako 1, eta Onazundak 4 egin, beste 4 galdu. Beste errepaso bat, emango diogu hemen Antigoko tabernatan jarraitzen ari diren pelotazaleak agortuz. Jose Mari Taberna, Matero, Badia kalean bertan, Antigoko bodegoia, mitze pelota lekutik hartu, Malandrino, Trikuarri, Danena, Antzara, Olillos, Luis Taberna, Aspaldiko, Urgain, Araz, Lentabarri, eta Zirika. Urdinek beste tanto bat egin dutenean, eta ja alde serioa dago, Bai, joaz poliki, eta 5 tanto dia, baina ja garai txarrako 5 tanto. Partidu guztia, lehenengo tantoan ezik, berdinketa bakar bat egon da partiduan, banakoa, lehenengo tantoan egon dira aurretik ekorriak. Motibu gehiaz landak, justu eraman du. Eta Egurenek zabalean ez du barkatu. 18 eta 12. Laura txuku nahi diala, biarlarik ondo, baina azpimarratzeko dela Egurenen partidu. Oso partidu. Egurenek eta aurrengo partidua, Alberdi eta Pezitzaren kontrakoa, datorren aste artean hilaren 20an, bihar 8. Baita, Alberdi eta favoritutako. Alberdik eta Pezitzak aurrera egiteko gara, irabazik behar. Batez ere tanteogatik, leheno 19an galdu zuten da, hau oraindik ez da daukate. Baina, alde handia daukate. Inigo Horlek aldutako pelota, 13 eta 18. Ezkerrez oinatiarrek ezin izan du pelotari eraman. Dioguna, baldin eta Oier Ormaetxek eta Unazlandak 20 egiten baldin begituzte, final erritan dira. Ezkerrez Ormaetxek txapa baina nuztu jaso Egurenek. Zotamanos, tanto. Ondo Oier. Bai, ez du gozatu ez zaio sartu eta toki txarrea. Malauta 18. Ormaetxe. Ezkerrez Egurenek erantzuna txokora. Ormaetxek ere txokoa jokatu luze, erle jaso, ez, gora, gehi jaso du. Pelota zaila zen da ondo batea du, baina. 15 eta 18. Emozioa, Mikel. Bai, eta beste bikotea seguro partio ikusten nahi dela, ze favoritotako atzian. Txapela lortzeko galdintzuen lehenengoan eta bain urdurien godia, seguro. Atea du Ormaetxek. Erlek erantzun. Landak irutarritik atzeratu. Ezkerrez Ardek eraman. Ormaetxek botera. Hirugarren kuadratik joz hartako atzera. Erlek boleaz eraman. Landa aurrera doa pelota hoia biterritik eman. Aire zondo txokoan. Ormaetxek, tanto. Ondo Bizkaitarra. Bai, eta bikotea goitzak. Mikel. Bai, sakea dunen bigotea goitzak. Tanto erraska daiten dut. Baina urdinak gogorrik barkatu baintxe tanto bat inberde partidun sartzeko, ze bestela urdinak sakea hartutako. Segura aski goita bia jongo dira. Neurketa hasi zaigula, 24 minutu. Berdinketa bakarra partiduan. Banakoa. Eta hortik aurrera beti Eguren eta Erle nagusi izan dira. Ja, 4-batekoan 3 tantoko arrenta, 8 eta 3koan 5 tantoko arrenta, 13 eta 8koan 5 tantokoa, 18 eta 12koan izan dira alderik handiena, 6 tantoko arrentarekin,
baina kontuz, gorriak oraindik ez dutelako azkenen behitza esan, 4 partzela daramate, hauen helburua 20 egitea da, 20rekin matematikoki seguru dira final erdietan. Eta 20 ez badia asko, pero berdinketa bateako, Bueno, bestelare oso ondo daukate, Esan nahi dut, tante oso ondo daukate. Ara! Ez zuen pelota txarra Ormaetxek. Ez da ondo utzi du, tanto zan. Baina, Diot, lehenko goenan 3 tanto batek irabazi, momentuz 6 tantoz ari da galtzen, baina oso tante hona dutela. bai, egia da irazi eta beti alde handikin irazi nahi izaten dela. 3 ez dira, asko irazitago kasu, baina irazita gotea goto bazko. Euren, handa jokoan emerezita 16. Azpitea garatzen herriboten jarritako pelota, Eraman landako zondo. Eurenek 3. kuadrotik joteko pelotak atzera, hori errebotera doa, landak Eraman. Eurenek beste aukera bat, hau motzako jokatzen nahiago izan du. Ormaetxeren kantxa zabalera minik egin gabe, ireki gabe, Ormaetxek orain zotaman osatzeratu. Bolea Eraman Erlek, landak atzera, gorriak orain dominatzen. Eraman Erlek, Ormaetxeren pelotaka da. Erlek bolea Eraman hau da tantoa dijoana. Ezkerrez atzeratu, buruz gain. Ez da ondo jarri hor. Erle asko aurreratu da eta reazionatu nahi izan duenerako berandu. Oso tanto polita. Atxaldeko tanto bena. Segurazki. Bai, neure urtuan nago. Tantoa, nola bukatzen da, nola defenditzen da, tantoa. asko jazten du eta zondo. Haka edera du Ormaetxek. 17 eta tanto. 18. Sake zegendako bigarna. Eta biak Erlek utzi gitu Eraman gabe. Bai, eta partiuko momentu garrantzitsu ez. 20 maitu bale, gorriri. Duina erriz kaleatu agatzen dira. Emeretzi ez dago gaizki, ze orduan 3 bikoetaren arteko berdinketa mamorko luke, eta hori posible da, baina oso zaila da. Bai. Tanto jokoan 18 Ormaetxek indartxo atzeratu, Eraman boleaz, zabalera moztu, atzera Ormaetxek, Eraman Erlek, atzera Ormaetxek berriro, Erlek hau Eraman, landak atzera eta tanto, Emeretzina. Pelotaka da oso, landana, baina azpimarratuko nuke azkeneko tantotan Oierrek galdun aurrera pausoa, pixka partida bege gain hartu, etzea kargatzen hasi, aurren pelota muitzen, landari onak uzten. Uste lehenean dian bezala dotetiko hain iaia sailkatuta dotea, bege mandun urratxai esker dela. Baita, eskubide baten gorriak irabazten baldin dute, urrengo aztearteko oso polita, horre Julen Alberdik eta Abezetxea jokatu beharko lukete Egiguren eta Erlaren kontra eta ura irabazten duena. Egira orain Ormaetxeren biparetakoarekin partidoan bigarren aldiz aurretik, Mikel. Bai, eta Bat eta zailkatuta utxeko aurrena eta orain txebukaeran 39. Emaitza honekin Ormaetxe eta Landaia matematikoekin final erdietan. Hauek aberajea beti positiboan dute, lehenkoan 3 tantoz irabazi. Gaur 2 tantoz galduko balute ere gehi bat izango lukete eta horrekin horrek esan dut beti ja klasifikatuta da. Tanta jokoan. Erlek utx, Landaren meritu. 21 eta 19. Bai, azkenean Erlei hor aireko joko hortan ez tanto batzu juntzaizkio, horri meritu ze bai, atzea asko kastigatu dutelako, baina Honetan garrantzitsua airea dominatzea. Zake Abier Ormaetxerentzat. Erlek justu jaso. Ormaetxe botera. Airez Eraman Erlek. Zokoan Ormaetxek. Egurenek atzeratu. Bolea, landa gora. 21. Tantoa urdin, eta bendi bizirik urdinak, Iraziko balute, como partiduako eta javi, tanto txoi behintzat, egin alde.
Bai, baina urrengoan ere irabazten bali mote tanto asko egin behar. Bai, baina hogeita egin beharrik ez bazpare. Hori da. Ordan bai. Egurenek atzeratu, eraman Landak, Egurenek aukera, indartsu atzera berriro, errebotera doa pelota, Landak eraman. Eguren, hirugarren kuadrotik, gogor eman pelotari, Landak hau ere bai. Egurenek beste bat hau ere atzera, Landa azter nolako defentsa egiten ari den hau ere bai. Eguren biparetakoa, Ormaetxe jaso, Egurenek goleaz ez du ondoko, bere burua saldu du hor, Landak atzeratu, Erlek goleaz, Ormaetxe atzeratu, Erlek Bush. Bueno, partido oso polita, Mikel. Partido oso entretenitua, maila hona eman duena lau pelotarik eta oso polita. Oso partido polita. Hortxe aukidu urdinei tanto hau, baina. 21 minutuko iraupena izan duen partidua, oso partido polita. Eta emaitza honi esker, 22 eta 20. Garaipenari esker, txapeketan bite bi irabazita finaletan dira. Aitzitik altzaile Egurenek eta Erlek tandeak ez die zertarako balio, urren gugunekoa irabazikin errute. Joren Alberdik eta Pesetxeak irabazi berruten bezalatxe. Bueno, gaurko partidutik, Mikel Aranguren, ze izan da gehiago gustatu zaizuna? Bueno, Laura guztet ondo jogatu duela, baina igual oier azpimarratuko nuke, momentu kritiko baten pauso bat emandulako eta gai izan dalako partidoi buelta emateko. Eguren asko. Oso regularri bile da oier, Bai, oso txugun. Urra alko dituzu, baina uste oso gutxi galdu ditula. Bakarra. Txokoan utzi duna, oso ondo utzi duen bat. Eta indako mordoska, bai. Landak egindu denetik, egindako 7, galdutako 4. Bizak ere galdu ditu, erantzunean. Eta urdinetan, Eguren lehenengo partia ikaragarri honek izan da, baina bigarrenean nik uste Ormaetxeak neurri hartu diola. Bai, uste bigarrenen gorri, bat ez da Ormaetxek asmatu pasatzen, eta zeak kargatzen. Erlaren kontra jokatu dute. Mikel Aranguren, urrengo partidan ditukagu. Zurea? Ez dakit, agintzen digutenen etorriko gea, baina... Oin herri eta festotan da horietan guztura, ezta? Bai. Nahiko lano hain udaran, hoxe gustatzegu eta... Gozatu. Bai, eskerrik asko. Bueno, ea protagonistak ez kontatzen diguten, denekin alegin duko gera, hor baldin egituko behintzat, hitz egingo dugu. Gauaz protagonistak. Bad girls make them say wow, wow, wow. Bad girls make them say wow, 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 wow. Make them say wow, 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 wow. Make them say. Unaz Landa, zorionak. Zer asko. Bueno, 19 tanto egin marzen dituzte, semifinaletan egoteko, baina irabaz egin duzu eta gustora. Bai, hoxe, santzuna. Tanteo matekin neko genu minon ez ez. Una konfiatu gabe partu joa etorri bat eta lar eginen hasieran. Baina, bueno, bukaran karregu partua eta ondo, iraz eta guztua. Oso partiduna jokatu duzue. Tanto gogorrazko, tanto derragazko,
kontrariak horretu zaizkizuen 18 eta 12 ematen zuen ihes egingo zutela, baina bigarren partean garbi ez zetuten atzean erraren kontra jokatu bertzen dutela. Bai, santzuna, igual partu ez da izan oso ikusgarria tanto atletika, baina bueno, gorra bintza bai, hasieran ez da ondo hasi bintzat, fallo deixente eta opari asko, baina bueno, oiarrek ondo utxile partiu bai, gio aldi hartu gute, baina bueno, gio ondo karrigo partiu, ondo sartu gaberriro partiguan, eta bai, santzuna, atzian karratu pixa gehixio eta ondo, irabazi eta guztua. Bi partidak asko kostatu zaizkizue lehengo gunekoan kontrariak 19 utzi, gaur 20an asko sufritu behar da hemen irabazteko. Bai, santzuna, gaina frontoietan partiak gara juten dira, eta dozen aurkariakin ohandik anta gorrago. Zeki bai, sofrituta baina bintzat bititik birabazita eta guztua. Gainera erraro egiten da, ez da askotan ematen du aukerako pelota dokazula dozer gauza egiteko eta hemen materiala dena diferentea eta erraro egiten da. Bai, santzuna, igual emateko aukera erra, pelota moteltxio eta askotan igual estraño esketin pelotak bai frontoien darez. Eta ondo jarri behar da gozatzeko eta hoxe. Eskerrik asko eta zarionak, aber zein tokatzen zizuen finalerdietan. Hoi da, eskerrik asko. Iker Egiguren komentatzen genuen, bai, Mailabianan lozakin irabazi, baina hemen momentuz semifinalak ere Iker urruti daudela, Arratsaldeon. Arratsaldeon, bueno, urrutire ez da azkeuz, atzenin gure esku dago, pasatzea aukera hori, da gorra izena hola galtziez, aurretik jungea, 18-14 dola, eta 18-12, eta jaso da ematen hasi eta ez dago besteik. Baina hurrengoako tope preparau da irabaztea. Lehenengo partia ikaragarri hona jokatu duzue, zuk berezik oso ondo jokatu zu, da bigarrenean hori garbi zeukaten erraren kontrabatzean zegoela partidua. Bai, pelotie bisi xamara zan da, ikusita landa daken poderillo atza emateo eta ormaetxek erreotin sartzen pelotia, así que frontean eta mina hundien aurritea, así que horrega botatzen zen, normala, bezala. Iker Razer partidua gelditu den datorna zerterako. Alberdi abezetxeak irabazi egin behar, zuek irabazi egin behar, final batera antzerakoa da hori. Bai, hila da biziko partiduak egu, da hori atzenin baita ere motivazio estra bezala da, gogo gehiokin etortzezea, da hoxe. Gaurko ginen ikisi da hurrengoako preparuta etorriko gara. Eskerrik asko, animo Iker. Iñigo. Aber bainatik arrazak ondatzen dugu Iñigo, Arratsaldeon. Torri, bidurri gabe. Iepa, Arratsaldeon, bai. Ondo? Ondo. Jendez lepo eguen da, bueno, eixo esan guztua. Bai. Sufrituz partiduan, bigarren partida merezeki. Bai, hemen azkenian zakiak eukiten dagoena min asko egiten dau, eta takadaka izan da. Gu takada bat hartu du, gero eura beste bat, eta bukaeratan horre bixen arteko tirabiria, eta bueno, azkenian galdu, baina posik. Gero Maetxek atzera eta Landak atzera eta zuretzako lan doblea. Bai, gero momentuatetik aurre asko asmo dugu atzian be, eta Ikerrek bukaeratan atzera jo izan atipe asko badu dugu nasek, eta bueno, alaixo izan da, eta aurrengo astera behira jarri behar. Este artean Alberdi eta Pezitzaren kontra, hori irabazi behar bain. Bai, kale ala, esaten dena ez, atorren hastian euraia bira bazila, eta bueno, ikusin behar, atorren hastian zen moguz, eta geure honenak eta aratea. Eskerrik asko, animo. Eskerrik asko. Bueno, falta zaigu eta ea Oier Ormaetxe. Ez dakit, beldurra zeukaneo, lehengo astean ere hemen egon zela eta Arratsaldeon. Arratsaldeon, bueno, eta urrengoan berriro gainera, ze orain finalerditara sartu zerate, Oier, urrengoan berriro. Bai, gaur kostein da, bai, bentxete guzture partidindakoekin, eta semifinalitara heldute guzture. Oso partidu nahi jokatu duzu, tanto pelota bakar galdu duzu. Pentsetan egia izango ziela. Uste dute, unazta biok hasikeran apurbete euren ritmora jarri esinik ibil garela, bai, gero apurbete lortu indugunean apurbete gure ritmoa sartutea, partidu berdin duen eta gure alde amaitu inde, ez? Ja, finalerdietan, ja. Kontraria datorren astea jakingo zu, baina zu lanak egin duzu. Bi partidu, biak sufrituz, baina biak irabazi. Bai, ez, gurea indogu, behintzete partidu irabazite hobeto partidu irabazite eta esperan egotea baino, eta behintzete hor semifinalera heldute, eta unasegaz guztu nabil jokatuten frontotu eventan, hasi que ederto. Antigon guztura? Bai, nase aurten izen da lehango aldi eta lehango gunean koste jazten apurke jartzea, bai, apurke ganoa hartzen. Berezia, guzta, aurrelari batentzat berezia. Bai. Pelota aukera asko goten dame jokatzeko. Bai, ez da, igual mingi hau atxerai moduen hileike, atxera jota, bai, aurrelarik hortxeko gure sana,
horre aurrean ibilteko eta polite da frontoia bat. Armabioka asko urtetan da, gero boterra egiten daz, baina gusture. Zorionak. Eskerrik asko. Bueno, Oier Urmaetxe, Bizkaitarra, Lezamako pelotaria, gaur irabazle izan dena eta guk hementxe utzi behar dugu gaurkoa. Bihar badakizu, bihar aste guztietan bezala hemen torneoko partida dauzkagula, arratsaldeko 7:00. Gustuko izan baldin baduzu gaurko mankizuna pozten gera, eta bihar hemen izango zeratelakoan, eskerrik asko eta bihar arte.